Ondasunen eta kapitalen banaketaren gaineko atalari amaiera emateko, zer gehi buruz hitz egin behar dugu. Banaketaren alorrean, garrantzia handikoak dira zergak. Estatuek edo beste maila bateko instituzioek, komunitate autonomoek, erakunde lokalek eta horrelakoek, kontraprestazio jakin bati atxiki gabe, legez ezartzen duten naitaezko ordainketa da zerga. Zergaren egiteko nagusia, gastu publikoei aurre egitea izan arren, beste funtzio batzuk ere betetzen ditu politika ekonomikoaren alorrean batik bat azkunde egonkorra bultzatzerakoan esaterako, tresna egokia gertatzen da kontsumitzaileen eta inbertitzaileen gan eragina duelako, baita arlo sozialean ondasunen banaketa zuzentzerakoan ere. Edatuen dagoen sailkapenaren arabera, zergak bi eratakoak izan daitezke. Zuzeneko zergak besteak beste esek dira. Pertsona fizikoen errentaren gaineko zerga, pertsona fizikoen ondarearen gainekoa, oinordeko tasunen gainekoa, eta sozietateen irabazien gainekoa. Zeharkako zergak bestea beste hau isek dira. Balio erantxearen gaineko zerga, ondare esku aldatzen eta egintza juridiko dokumentatuen gainekoa, eta zeinbait produkto bereziren gainekoa. Beste batzuen artean, edari alkoholdunen gainekoa, tabakoaren gainekoa, erregaien gainekoa eta abar. sailkapena ikusi ondoren, bien artean dauden ezberdintasunez mintzatuko gara orain. Zuzeneko zergen kasuan, subjektu pasiboak ezin dio ordainketa beste inoria txiki. Zeharkako zergen kasuan bai. Zuzeneko zergak epe mugatuari dagozkio eta data jakin batzuetan eta era nominalean biltzen dira. Zeharkako zergak ordea, ekintza batzuk direla medio biltzen dira. Zuzeneko zergak, ondasunak edo errentak sortzen direnean ordaintzen dira. Zeharkako kaldiz, kontsumitzerakoan eta erosketak egiterakoan ordaintzen dira. Esan dugu jadanik, zergak estatuak biltzen dituela gastu publikoei aurre egiteko. Gastu horiek estatuak bere betekizunak gauzatzerakoan sortzen dira. Ikus ditzagun betekizun horietako batzuk. estatuak hainbat betekizun ekonomiko dauzka. Merkatua erregulatzea, leia zaintzea, soldata zeharka osatzea eta abar. Beste betekizun batzuk ez dira ekonomikoak. Besteak beste, defentsa antolatzea, zuzenbidea eta justizia aplikatzea, bizitza politikoa antolatzea, hezkuntza bermatzea eta abar. Hori guztia eginhal izateko, naita ez ordaintzeko bitartekoak behar ditu, baliabideak. Bitarteko horiek estatuak nazio errentatik ateratzen ditu. Erdi arte, estatuak bere dirua izaten zuen bere gastuetarako. Orduko estatuen gastuak oso oso txikiak izaten ziren. Zerbitzu publikoa erabat dezentralizatuta zegoelako. Bolbora eta armada zein administrazio iraunkorra agertu zirenetik egoera aldatu egintzen era bat, eta estatuak ezinbestean gaztu berriei aurre egiteko, zergak lehenengo eta mailegu publikoak geroago eskatu behar izan zituen. Gaur egun, ongizate estatua deitzen diogunak bitarteko mordoa behar ditu, eta ondasunen banaketaren barruan entitate estatala zerga jasotzaile eta kapital eskaintzaile handiena da. Estatuak zerga bidez jasotzen duena, zer nolako gastu publikoetan erabiliko duen aurrekontu orokorretan agertu ohi du. Aurrekontua indarrean dauden prozedurei jarraikiz ezarritako lege bat da. Bertan, estatuaren diru sarrera eta irteerak zehazten dira denbora epe jakin baterako. Denbora epe hori oroar urtebete izaten da.